Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur irailak 12 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Eunate Orkinekin egongo gara. EDH jaialdiaren 4. edizioa urriaren 25 eta 26an ospatuko da eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean 1885ean publikoki erakutsi zen lehen ikurrina konfiskatu eta euskeldun Bartzojika itzi zuten Espainiako agintariek. Urte batzuk geroago 1958an Francoren aurkako atentatua gaizki atera zen Kontxako estropadetan. Egun berean baina 1977an Hego Afrikan apartheideren aurkako Steve Biko ekintzaile erreferentea hil zuen poliziak torturatuta. Eta bukatzeko 1988an Lizarrako akordioa sinatu zuten 23 alderdi politiko, sindikatu eta herri mugimenduk. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean, bardoak 2024 ospatuko dira Lesakan, Beheko plazan. Hor gu eta herrimaren matxinatuak taldeak lehiatuko dira bardoak Nafarroako taldekako bertso txapelketako lehen saioan. Arratsaldeko 7etan Lesakako Beheko plazan da hitzordua. Larunbatean, emusikadas jaialdiaren baitan, Ane Martija eta Nasker taldearen kontzertuak izango ditugu zentral aretoan. Ane Martija bakarlari iruindarrak eta Nasker Atarrabiako taldeak kontzertua egingo dute zentral aretoan emusikadas jaialdiaren baitan. Arratsaldeko 8etan zabalduko dituzte ateak eta sarrerak 10 eurotik aurrera eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, ministerioak orain 2030 jarri du HTaren Iruñera iristeko data. Puentek dio erabat konprometituta daudela foru komunitateko azpiegituren garapenarekin. Euskal Iarekiko loturari buruzko azterlanak urte amaierarako egotea espero du eta Gipuzkoako batzarrek ezkiotik joateko presioa egiten dute. Argazki nagusian, Trinitarios eta Kordobillako suhitzaileek lanean jarraitu zuten bart zabaltzeko arriskurik gabeko sute bat itzaltzeko. Titularrean, keaz oraindik erne dagoen auzoa. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, Paula Ostizek historia egin du txirrindularitzan 17 urterekin. Erdikoan, urrezko etorkizuna Fonkeng, Bakedano eta Rodriguezentzat. Eskuinekoan berriz emakumezkoen osasunaren garaipena. Eskuineko berrietan, batetik Nafarroak ez ditu etxebizitzak birgaitzeko ebeko funtsak ordezkatuko. Bestetik, trafikoa ez blokeatzeko eskatu dio foru gobernuak PPri. Jarraian, Jimenok 26ko hezkuntza greba bertan behera uzteko eskatu die sindikatuei. Subiranotasun zibilak estrategiak birdefinitzeko eskatu die alderdi diadan. Ondoren jarriz Trumpi gailendu zaio gaitzespenez betetako eztabaida batean. Azkenik, Fiteroko monasterioan inkisizioari buruzko thriller bat filmatzen ari da. Diario de Navarraren titular nagusian, foru gobernuak ez du bere gain hartuko etxebizitzak birgaitzeko Europako funts falta. 3.000 familia inguruk 40 milioiko diru laguntza eskatu zuten. Argazki nagusian, ia 20 kubo egon dira aste honetan, Iruñeko autobus geltokiaren barrutik sakabanatuak. Titularrean, geltoki jasanezina. Iruñeko ultimatuma autobusez enpresaren kontzesionarioari filtrazioekin amaitzeko. Eskuineko berrietan, alde batetik, hezkuntza departamentuak dio irakasleek soldata privilegiatuak dituztela. Beste alde batetik, argazkian Paki Diaz eta bere alaba ditugu. Pakiren hitzetan, nire alaba Roziori ez diote eskolara joaten uzten. Jarraian, Iruñeko polizia etxeko suteak gaz erdian utzi ditu jarduera.
Goiko berrietan, batetik, Zaragozak Kastor Fantobarekin zabaltzen ditu jaiak. Bestetik, Altsasuk bakearekin eta memoriarekin ospatuko du. Bukatzeko, Zizur, emanginaren eskuak zuzirirako. Gara egunkariaren titular nagusian, Pradalesek kontzertu politikoari ekin dio berriro, aldebikotasuna lehentasun hartuta. Imanol Pradales lehendakariak etorkizunaren aldeko itun politiko handi bat adostea defendatu zuen atzo. Espainiako estatuarekin aldebiko harremana ezartzeko, kontzertu ekonomikoaren ereduan oinarrituta. Argazki nagusian, eraitsitako jauregitxoaren proiektuan ezkututa. Getxon haserrea piztu du 101 jauregitxoa udalak babesturikoa eta 1855 eraitsi izanak. Eta sumindura areagotu eginda EAJko eledun Ignacio Uriartek eraikina eraitsi zuen luxuzko etxebizitzen kooperatiban parte hartu izana ezkutatu zuela jakin ostean. Erdiko berrietan, goikoan Ilargi Abilaren erreportaia dugu. Zientzian eta teknologian dagoen genero arrakala ezabatzeko erronka. Behekoan, Arabako upategiek ohartarazi dute hamarkadetako krisirik larriena izan dela. Beheko berrietan, alde batetik, Harrisek Trump bere laukietatik ateratzea lortu du eztabaida historiko batean. Beste alde batetik, John Mayaren hitzetan, gure herriaren nortasuna elikatu behar da. Jarraian, Naiz irratiak familia giroko egitaldian aurkeztu zuen denboraldi berria. Amaitzeko, Zumaian hutsegite larria hainbat ondorio dakartzana. Berriaren argazki nagusian, Bartzelonan, ANSek eta Omniumek deitutako manifestazioan 60.000 lagun inguru elkartu ziren. Titularrean, batasun eske diada apal batean. Independentziaren alde Kataluniako kaleak hartu dituzte 75.000 lagunek. Amnistia legearen aurkako helegitea tramiterako onartu du konstituzionalak. Beheko argazkian Harris eta Trump ditugu. Harrisek estu hartu du Trump. Ameriketako estatu batuetako presidente gaien arteko debatean, Kamala Harris demokrata gaienduz egin zaio Donald Trumpi. Honen ezkerreko berrietan, goikoan itzutzaileen neuronalen erabilera arautzeko premia agerian utzi du itzulinguru ikerketa proiektuak. Behekoan, Arabako Errioxako upategiek bide berri bat landuko dute Errioxatik bereizteko. Eskuineko berrietan, alde batetik Jon Salinas eta Martin Zirizaren hitzetan disko hau poperoagoa da. Konposizio aldetik batez ere, baina soinua zikinagoa da. Bestetik, Laleze etxeko gaztaketua irabazle ordizian. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, udaltzaingoaren sutea kontrolatuta, baina erabat itzaligabe jarraituko du. Eskuineko berrietan, goikoan ETB3 ez dela Nafarroa osoan ikusiko salatu du administrazioan euskaraz taldeak. Lakuntzak Lekunberrik eta beste hainbat udalerrik aurrentzako euskarazko katea ikusterik ezingabe segitzen dute. Nafarroako gobernuak administrazioan euskaraz taldeari erantzun dioenez, ez da posible egungo multiplex autonomikoan bereizmen handiko beste kanal bat sartzea. Aukera bakarra beste multiplex bat martxan jartzea izan den litzateke, eta hori ez dago aurre ikusita. Behekoan, pauso sendoz abiatu du Osasunak kopa. Huts eta 2 irabazi zuten gorritxoek Razinen aurka. Partidu zaila eta borrokatua izan zen Santanderren. Eski sartzen zait kamiseta barrutik. Itxoin, Orain? Vale. Vale, prest? Bai.
Kaixo, lehen aipatu bezala, orain Eunate Orkinekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Haupa, ongi, ongi. Bueno, ez dago hilda jaialdiaren laugarren edizioa, bikezera zatoz, ezta? Eta zertan datza hau? Laugarren EDH Fest hau, da hori, EDH Festen laugarren edizioa, eta bada, eszena lokal autogestionatua sustatzeko sortu zen jaialdi bat. Eta zuek kolektibo bat zarete, ezta? Eta zer egiten duzue, noiz sortu zineten? 2019an sortu zen, bere garaian, gaztetxeen problematikarekin nabaritu zen eszena galdu zula espazio oso garrantzitsu bat zinera gaztetxeak kontzertuak egiteko. Orduan ikusirik elkartu ziren Eguzkirratiko kolpez kolpe irratsaioko kideak eta Marabillas eta Arrotxapeako gaztetxeen kideak eta ikusi zuten beharrezkoa zela eszenari berriz espazio hori uztea eta sortu zuten EDH Fest lehenengo edizio. Marabillas eta Arrotxapeako gaztetxeen problematikarekin auziperatu pila egon ziren, isun pila, orduan horrentzako diru ateratzeko. Eta gero beste gainontzeko edizioetan, beste helburu konkretu batzuetara bideratu zen? Bai, lehenengoa ikusirik Marabillasek zeukala isun asko egin zen lehenengo edizioa Marabillasen dako eta bigarren edizioa egin zen Arrotxapeako gaztetxean dako. Eta gero hirugarren edizioan sartu ginen gure proiektua den ontara. Dela lortzea Iruñan espazio autogestionatu bat, non txegu lokalak izan eta kontzertuarako areto batzuk izan. Eta aurtengo edizioa? Hori da, hirugarrena eta aurtengoa da beti saiatuko gara hori dirua lortzen espazio hori sortzeko. Espazio hori sortzeko laguntza asko behar da, orduan edizio bakarrarekin ezinezkoa da. Baina, gutxinaka lortzen ditugu etekinak eta ea lortzen dugun Iruña herrian espazio polit bat sortzea. Eta izena, nondik dator? Kolpez kolpe irratsaioak badauka abesti baten tituloan izena. Eta guk hartu genuen baita, eragilearen dako, Kaleko Ordangaken ez dago hilda titulo hori. Eta, jaialdi honetan hainbat talde izango ditugu, baina musika estilo konkretu bat egongo da, edo? Ez dugu musika estilo konkretu bat eta hitz egin naiz, gure ideia da, eszena autogestionatu duin bat sustatzea. Orduan, igual zaigu punka den, popa den edo teknoa den. Azkenean gure helburua da eszena autogestionatua sustatzea. Eta jaialdiaren ibilbidea nolakoa izan da? Zerbait aldatu duzu antolakuntzan? Hori, izan ditugu 3 edizioetan, 3 formatu ezberdin izan ditugu. Lehenengoa izan zen Berriozarko Ilargi Parkean 2 egunekoa, bigarrena Uharteko Poloikiroldegietako frontoian 2 egunekoa baita, eta iazkoa izan zen egun bakarrekoa Berriozarko Ilargi Parkean baita. Eta aurtengoa izango da Trinitariosen 2 egunekoa. Eta zergatik aldatzen duzu lekuz? Hola sortatu delako, azkenean Berriozarreko Ilargi Parkean gauza asko egiten dira, orduan ginen Uhartera, gero berriz Berriozarrera, eta orain Iruñeko udaletxean bildu dagoenez, apostua egingo dugu Iruñan izateko. Eta beraiekin elkarlanean, eta lortu dugu hori Trinitarioseko aparkalekuan izatea. Eta nolakoa da horrelako jaialdi baten antolakuntza, noiz hasten zarete prestaketekin, nola jartzen zarete kontaktuak taldeekin? Taldeak saiatzen gara ahalik eta lehen lotzen. Azkenean, justo udan kontzertu bio dituzte eta orduan urrian igual, paroiak egiten dituzte, baina hitz egiten baduzu beraiekin kartela lotu genuen ikuste martxo aldera. Eta gero udaletxearekin hitz egin, hasi ginen maiatzan, eta orain uztaila buztuan kulturarekin hizketan, segurtasun sailarekin hizketan, hilabete asko dira, eta gero montabila 3 egun dira. Eta zer izaten da zailena antolakuntzan? Ikuste igual burokrazia alde hortatik bastante zaila da, eskatzen dituzte gauza batzuk gu ez gara profesionalak. Orduan zaila izaten da, baina
eta gero baita egunean zehar azkenean antolakuntzarako paliza da, baina bueno, oso pozik geratzen gara beti. Eta zer da politena zuentzako? Niretzako pertsonalki da publikoa disfrutatzen ikustea eta gero baita taldeekiko daukagun harremana, saiatzen gara oso baldintza onak jartzen, bailo egiteko lekua, tratua, orduan ikustea talde guztiek ikusten dutela hori oso polita dela ona etortzea, beraiekiko daukagun tratuarengatik, orduan asko motibatzen du horrek. Eta zer nolako harrera izan du urte ezberdinetan zehar? Bastante ongi, lehenengo edizioak bai izan zuela igual harrera handiagoa, zer berria zelako, baino beti izan dugu publikoaren erantzun oso ona. Eta aurten ze espero duzue? Aurten ez dakigu. Guk uste dugu Iruñan izanik igual jendea gehiago animatuko dela. Zekra Aldezarretik 10 minutura oinez daude, orduan espero dugu jendea gehiago animatzea. Eta zer motatako jendea gerturatzen da? Gehienak gazteak. Gazteak, ze azkenean daukagun formatuarekin arratsalde gaua dela, orduan azkenean familientzako eta igual ez da oso erakargarria, baino jende gaztea eta heldua bai animatzen dela. Eta euskeraren lekua zein da jaialdi honetan? Saiatzen gara ia talde guztiek euskaraz abestea eta, ezin bada, ez dago inolako arazorik, baina saiatzen gara bai euskara sustatzen, azkenean baita ikusten dugu gure apostua baita dela euskara sustatzea, bai estenan, bai publikoan, orduan jaialdiko publizitate guztia euskaraz dago, edo bi hizkuntzatan euskara eta gaztelera, baina saiatzen gara ia dena euskaraz egiten. Eta urtengo edizioa noiz ospatuko da, ez dugula komentatu? Urriaren 25 eta 26an. Eta beti urrian ospatzen da? Bai, beti hartzen dugu asteburu berdina, dela urriaren azkeneko asteburua, badaukagulako ordu aldaketa, orduan gauez ordu bat gehiago daukagu, beraz, kontzertu bat gehiago. Eta programazio aldetik ze talde ikusteko aukera izango ditugu? Ostiralean izan ditugu Añube, Maruxak, Ezkutu, Nasker, Leopardo eta Bide Bakarra. Eta larun batean The Clayton, The Dillingers, Neskatasuna, Opzioka 95, Ahuntzak, Txuleria Jodera eta Inguma. Da jendeak bertara gerturatu nahi izan ez gero, non eskuratzen dira sarrerak? Fisikoki Iruñeko Ezpala Itzina eta Hariko Tabernetan, eta bertzenaz online 3 bebikoitza, labur.eus/4EDHfest. Jendea animatzen den. Espero dugu baiet. Eta zer da aurtengo edizioa espero duzuna? Beti bezala giro polita egotea, dena gustora egotea, eta kontzertu politak ikustea, eta baita aldarrikatzea ezen autogestionatuak ez duela zertan izan behar zehozer kutrea. Duina izan daitekela eta ongi montatua. Ateia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun? Beti saiatzen gara komentatzen EDH antolaturiko ekimen guztietan ez ditugula inolako jarrera rasista, homofoborik edo sexistarik onartuko, orduan hori saiatzen garela beti jaialdi politak eta gustora egoteko jaialdiak antolatzen, orduan gainerakoak errespetatzeko gai ez bazara ez etortzeko favorez, orduan etortzeko soilik hori gozatzera. Zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei deitzeagatik. Eta ea zer moduz joaten den jaialdia. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, aro euritsua eta temperaturaren jaitsiera izango dugu. Ipar isurialdean euria ia egun osoan egingo du, naiz eta arratsaldean zaparradak zertxobait bakanagoak izan. Hegoaldean goizean euria egingo du une askotan, baina arratsaldean aterrune luzeak izango dira eta hodeitza ere apur bat saretuko da. Giro freskoa izango da oso.
Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta jaitsiera bereziki barnealdean nabarituko da. Balio altuenak 16–19 gradu artekoak izango dira. Iparraldeko haizea ibiliko da. Temperatura minimoek egunaren amaieran neurtuko dira. Ostiralean orduak pasa ahala, eguraldiak hobera egingo du. Egunaren lehenengo partean zerua estalita egongo da Kantauri isurialdean eta zaparradak egingo ditu noizbehinka. Arratsaldean atertu eta ostarteak irekitzen hasiko dira. Nafarroa eta Araba hegoaldean ateri egongo da. Goizean ostarte batzuk irekiko dira eta arratsalderako zerua nahiko garbi geratuko da. Giro freskoarekin jarraituko dugu eta eguneko minimoek gaueko azken orduetan neurtuko dira. Giro freskoarekin jarraituko dugu eta eguneko minimoak gaueko azken orduetan neurtuko dira. Gaua hotza izango da. Haizeak iparraldetik eta ipar-ekialdetik joko du. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.